Arratsaldeon eta ongietorriak izan zaitezte berriro ere Pio Hamabi Donostiako Erlijio Zientzietarako goi ikastegiaren Erlijio eta Kultura Foroko 10. jardunaldiko 2. hitzaldi honetara. Atzo azaldu genuen bezala, aurtengo foroko gaia esklabotzarena da. Atzoko hitzaldian, Koda Munerrizek esklabotzaren irakurketa soziala egin zigun. Gaur, aldiz, esklabotza beste eremu batean kokatuko dugu. Espirituaren eta Bibliaren eremuan alegia. Gizartean, dinamika askatzaileak eta esklabotzaileak gertatzen diren moduan, pertsonaren espirituan ere dinamika berak dauzkagu. Eta hauen inguruan hausnarketa egiten lagunduko digu Joseba González Zugazti apaiza. Azkoiterra dugu bera, 1979 urtean jaioa, eta 1993 urtean apaiztua. Momentu honetan, Pasaia San Pedroko parrokiako erretorea da, eta, Biblian doktoratua du Joseba. Joseba, mila eskerrak gurekin izateagatik, eta, zurea da hitza, eta ondoren elkarrekin solas handi bat egiteko aukera izan. Oso eskerrik asko, Miguel. Arratsaldeon denoi. Gaur astera goazen Erlijio eta Kultura Foroaren aurtengo 2. saioaren atarian Auschwitz ekarri nahiko nuke gogora. 1945 urtarrilak 27an, gaur 70 urte, askatu zituen Sovietar armadak Alemaniako nazional-sozialistek 5 urte lehenago eraiki zuten heriotzerako kontzentrazio esparruan zeuden azken 7.000 preso. Auschwitz esatean, Johann Baptist Metz alemaniar teologoaren hitz hauek ditut gogoan. Honela dio berak. Holokaustoa eta Shoa hitzen erabilpenaren aurrean, neuk beti Auschwitz izena erabiltzera behartzen dut nire burua. Neurri batean, beldurgarrikeriaren topografia hartu nahi dut kontutan. Katastrofeari leku historiko konkretu bat zor zitzaiolako. Historiatik urrundutako mito estilizatu bat bihurretzerin. Guri ardura historiko eta morala eta batez ere ardura teologikoa aurreztuko liguken mito estilizatu bat. Metzek azpimarratzen duen bezala, Auschwitzen gertatu zena toki zehatz batean gertatu zen, eta bere Memoria Passionis liburuan aztertzen duen bezala, gertatutako haren ondoren ezin daiteke berdin egin teologia. Beraz, Auschwitz izenaren ondoren eta ondoan, gaurkoan ere beste bi izen esan nahi ditut. Foro honen antolatzaileek eskatu bezala, esklabotzaren irakurketa bibliko espirituala egin ahal izateko. Eta irakurketa hori, esklabotzaren irakurketa bibliko espiritual hori, mito estilizatzaileen atzaparretatik urruntzeko. Horrela, Biblian esklabotzak zauritutako bi izen esan nahi ditut gaur. Israel da lehenengo izena, itun zaharrekoa. Eta bigarren izena itun berrikoa, Jesus. Jesusen herriak eta herri horretako seme Jesusek berak
esklabotzaren esperientzia jasan zuten, eta biek ala biek beren historia esklabotzara mugatu zedin nahi ez, eta jainkoari deiadar egin zioten. Testualki itun zaharrean jasotzen diren hitz hauek dakarte lehenengo oihuaren berri Exodo liburuan. Entzun dut Israeldarren oihua zapaltzaileen zigorpean. Exodo 3:7. Entzun dut Israeldarren oihua zapaltzaileen zigorpean. Eta itun berrian jasotzen diren beste hitz hauek dakarte bigarren oihuaren berri, San Mateoren evangelioan, Mateo 27:46. Hirurak inguruan, Jesusek oihu handiz esan zuen Eli lema sabachthani, hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Judutarrentzat lehenengo oihua, naiz kristauontzat bi oihuak oinarrizkoak dira. Eta oinarrizkoak izateaz gain, guretzat, nik uste Israelen eta Jesusen esperientzia hauek arketipikoak ere badirela judutar edo kristau ez diretentzat ere. Bi esperientzia arketipiko hauek amankomunean dutena herioa da. Hau da, mina eta heriotzaren esperientzia. Zehatzak oraindik bi esperientzia hauek duten esanai amankomunoa urkoak eragindako mina eta bizitzaren amaiera violentoa dira. Esklabotzak Biblian beraz minaren eta herioaren aurpegia du. Itun zaharren ikuspegitik osatuko du nire jardunaren lehenengo zatia eta itun berriaren ikuspegitik bigarrena. Hirugarren zatia berriz ondorioena izango da eta elkarrizketari bide egiteko balio izatea espero dut. Lehenengo zatia behintzat beraz, entzun dut Israeldarren oihua zapaltzaileen zigorpean. Exodo liburu beraren hasieran hau irakurtzen dugu. Egiptoarrek lan arduradunak ezarri zizkieten Israeldarrei lan neketsuetara makurrarazteko. Baina zenbat eta zanpatuago, orduan eta ugariago eta edatuago egin ziren. Israeldarrez gogaiturik, Egiptoarrek esklabotza gogorra ezarri zieten, eta bizimodu garratza eginarazi lan astunetara behartuz. Buztinez adreiluak egin behar zituzten eta era guzietako sorolanak. Lan guziok gogorkeriaz ezarri zizkieten. Oinarte Exodo 1:11 zita. Esklabotza adierazteko hebraierak erabiltzen duen hitza edo erroa ebed da edo abat. Egiptoarrek ezarri zieten egoera azaltzeaz gain, hitz horrekin azaltzen da adibidez irudia gorpuztuan izan dezagun, Nabukodonozor erregeak Tiroren aurkako borrokan bere gudarosteari eragindako ahalegin handia. Guk euskara esango nuke Nabukodonozorrek bere gudariak behartu egin zituela. Animaliak lanean behartu daitezken bezala lertu arte behartu. Eta hain zuzen, Ezekielen 29. kapituluan, esplizitoki ematen da behartze horrek gudarosteari ekarritako ondorioa. Honela dio profetak, soldadu guziak burusoi gelditu dira eta bizkarraldeak zauriturik.
beharretik behartzera dagoen aldea adierazten du hain zuzen Isaiasek beste hitz honetan. Beharra, Bizkaian erabiltzen dela usten du batez ere baino gehiago orain batura pasatu den lana, gauza da beharra, lana, eta beste gauza da norbait behartzea, lertzeraino. Eta oso hitz joku polita dago Isaiasen 43. atalean, 43. kapitulan 24. atalean, nik Jainkoak dio bere herriari, nik ez zaitut opariak eskaintzera behartu, abat, garitza. Nik ez zaitut opariak eskaintzera behartu, ez eta intsentsu eske aspertu ere, ez duzu niretzat usaingarririk erosi, enauzu opari gainen gantzez ase. Alderantziz, behartu egin nauzu, abat, Jainkoak herriari dio, behartu egin nauzu zure pekatuekin, aspertu zure erruekin, hori Isaiasen. Jainkoak bere herriari behartu egin duela arpegiratzen dio. Eta Jeremiasek oraindik gogorrago Egiptoko esklabutza ekarriko du gogora, bere garaiko Judaren ondorena iragartzeko, oraingo Israelen hegoaldea, utzi egin beharko duzu eman izun ondarea, zeure etxaien esklabo egingo zaitut, ezagutzen ez duzu lurralde batean, nire haserrearen sua arrotu baituzu itzan ezinezko sugarretan. Abat, itzaren ibilaldi labur honetan, ageri da Itunzarreko herriak historian jasan duen esklabutzaren esperientziaren bi era. Uler dezakegu esklabutza hau alde batetik, Israelek besteen itxikeriaren ondorioz jasandako esklabutza. Adibidez, Egipton jasan zuena. Baina honekin batera oso agerian gelditzen da ere, garaiaietan bere herriaren historia idatzen zutenak ezkutatu ez zutela, hau beti iruditzen ere txundigarria, orain bakoitzak bere herriaren, bere familiaren edo bere ez dakizeren historia idazten duenean gauza nola ezkutatu edo nola apaindu ibiltzen da, eta Itunzarrean argi eta garbi agertzen da, Israelek besteen itxikeriaz jasandako esklabutzaz gainera, bere itxikeriaren ondorioz jasandako esklabutza ezagutu zuela. Lehenengoaren irudia Egipto izango zen, eta bigarrenen irudia Babilonia. Eta bigarren Israelek Jainkoaren ganako bizi izan zuen istearen, bizkarre matearen ondorio den esklabutza honen ezaugarrietako bat da zuzengabekeria eta jainkokeria. Jainkoak Egiptoaren esklabutzatik askatu zituela aitortzen du Israelek Biblian. Eta Egiptotik atera zituen Jainko berak Babiloniarren esklabutzapean jarri zituela ere aitortzen du. Itunzarrak ez du ordea Jainkoaren jokabide hau jarrera arbitrario baten ondoriotzat hartzen. Jainkoak aske izan zitezen lur berria eman zien, eta lurura kendu egiten die, edo lur hartatik kendu egiten ditu, beste jainkoen esklabutzan bizi direlako, eta urkoa esklabizatzen dutelako. Altare eta zutoin sakratuak
seme-alabak bezain maiteak dituztelako, Jeremias 17:2. Eta hain zuzen, esklabu izatea nahi duen herri batek ez duelako libre izango den lurrik behar. Libre izateko lurra eman zien Jainkoak, lur hartan sasi jainkoen esklabu bezala bizi izan dira, eta urkoa esklabizatuz bizi izan dira, beraz ez dute askatasunerako lurrik behar. Atera egiten ditu Jainkoak Israelik, Judatik eta Babiloniara bidaltzen. Lur berrira sartu aurretik itun zaharrean esklabutzaren paradigma Egipto baldin bazen, agirutako lurrean esklabotzaren paradigma beraz jainkokeria da. Hain zuzen, kroniken liburuan jainkokeria adierazteko erabiltzen da, esklabutza esateko erabiltzen den abat erroa. Eta esan dudan bezala, jainkokeriaren ezaugarria zuzengabekeria da. Garai batean Egiptok sufriarazten zion esklabutza ezarri izan dio Israelek bere buruari jainkokeriarekin eta urkoari zuzengabekeriarekin. Profetek hori denuntziatu zuten, eta jainkokeriarengatik eta zuzengabekeriarengatik galduko du Israelek Jainkoak emandako lurra. Haren herri izateko eta zuzentasunez bizitzeko Jainkoaren eskuetatik hartutako lurra. Eta Jainkoak emandako lurraren jabe egin zen herriak, Jainkoaren eskutik, Jainko beraren eskutik, erbesteratzea jasango du. Nolanahi ere, Israelen historian erdi-erdian oraindik ere dagoen erbesteratze garai horretan bertan joango da gorpuzten Israeldarrengan berriro herriratuko direnaren itxaropena. Hobeto esateko, Jainkoak berak berriro herriratuko dituenaren itxaropena. Exodo berri bat. Eta exodo berri horretan Egiptotik ez baino Babiloniako esklabutzatik askatuta etxeratuko diren horretan Moisesen legea izango da Israelen askatasunaren ezaugarri berriro. Eta urratxo importantea da Israelen historian eta religioen historian. Egiptotik askatuak izan zirenean lurra izan zen beraientzat askatasunaren ezaugarri, Babiloniatik itzultzean beraientzat askatasunaren ezaugarri Moisesen legea izango da. Horrela, Moisesek Jordanen ekialdean bezala, Egiptotik iesi joan zirenean, orain Babiloniatik itzultzean, Estrak Jerusalemen herriari legea, Jainkoarekin egindako ituna irakurriko dio eta onartze alduen galdetuko dio eta herriak aho batez baietz erantzungo dio. Honela dio Nehemiasen liburuak. Zabaldu zuen Estrasek liburua herri osoaren aurrean denak begira zituela. Liburua zabaltzearekin batera herri osoa zutitu egin zen. Gero, jauna, Jainkoa handia goretsi zuen Estrasek, eta herriak amen, amen erantzun zuen eskuak jasorik. Ondoren makurtu eta lurreraino auspeztu ziren jauna gurtzeko. Eta aurrerago, erkidei legea irakurri zieten lebitarren izenak aipatzen dira, eta hauek Jainkoaren legea zehatz eta garbi irakurtzen zutela adierazten da. Eta ondoren, herri osoak
negarrari eman zion legearen hitzak entzutean. Herri osoak negarrari eman zion legearen hitzak entzutean. Ulertzen da, Jainkoak beraiei emandako lurretik erbesteratuak izan eta berriro herriratu zirenek Jainkoaren hitz hori entzutean negar egiten dute. Negar horren atzean, esklabutzaren esperientziaren fedezko irakurketa bat dago ezbairik gabe. Norbait esateko, beraiek ez zuten bizi izan pertsonalki Egiptoko esklabutzaren eta Jainkoaren eskutik lortutako lurraren esperientzia, Babiloniara erbestera bidale zituzten judutarrak entzun zuten bere aurrekoak ere esklabu izan zirela Egipton eta azkenean lortu zutela aske bizi ahal izateko lurra. Baina orain beraiek ezagutzen dute bere gorputzean zer den esklabu izatea, kasu honetan ez Egipton baizik, Babilonian. Eta orduan, hitz teknikoa erabiltzeko, negar horren erroan, Egiptoko esklabutzaren eta lehenengo aldiz lurrean sartu zireneko esperientziaren anamnesi bat dago. Memoria egunera ekartzen gaituen memoria, orduan gertatu zena berritzen duen memoria, baina ez berritze intelektual bat, baizik zeure esperientziarekin bat egiten duen berritzea, zeu pasatu zarelako lehen zure arbasoak jasan zuten esklabutzaren esperientzia beretik lehenengo eta gero askatasunaren esperientziatik. Badakite, Babiloniatik bueltan Jerusalemen estrasen ahotik legea entzuten duten Israelar hauek badakite, Egiptotik ihes egin ondoren, Moisesek izandako hitzak berauei buruz ari direla orain egoera horretan. Deuteronomio liburuko 30. atalean, zerulurrak hartzen ditut lekuko gaur zuen aurrean. Bizia eta heriotza jartzen dizkizuet aukera, bereinkazioa eta madarikazioa. Aukeratu bizia, bizi zaitezten, bai zeuek, bai zeuen ondorengoak. Horretarako maita ezazue jauna zeuen Jainkoa. Obeditu eta bizi beraria txikiak, horretan baitatza zuen bizia. Eta hortik baitatorkizue jaunak zuen arbaso Abraham, Isaac eta Jakob zin eginez agindutako lurraldean luzaro bizitzeko ahalbidea. Beraiek egin ahal izan ez zutena, ahalbide hori hautsi egin zitzaien beraiei eta berriro eskuratu dute ahalbide hori. Eta horregatik nahi dute Jainkoa maitatzea eta ari atxikiak bizitzea. Askatasunaren eta zuzentasunaren iturri eta leku baita Israelentzat Jainkoa. Guk gaur behar badak geuk ere kristauok eta Jainkoaren bila gure egunetan dabiltzan mendebaldeko gizon emakume asko Jainkoaren ideia kontzeptual bat dute. Ideologiko bat edo badirudi iritziz aldatu behar dela lehenengo Jainkoa ezagutzeko. Baina Jainkoa ezagutzeko bihotzez aldatu behar dela erakusten du idazti santuak eta hemen argi ikusten da benetan kontzeptuaren munduan ez baizik esperientziaren munduan sartu behar dela Jainkoa ezagutzeko. Israelentzat Jainkoa ez baitzen ideia bat, askatasunaren eta zuzentasunaren iturria eta lekua baizik. Eta Israeldarrentzat Jainkoarekin bat eginda bizitzea zen aske bizitzea.
eta Jainkoarekin bat eginda bizitzeak haren nahia betez bizitzea esan nahi zuen. Nire janaria, bidali nauenaren nahia egitea da, haren salbamen egintza burutu arte. Jesusek Samarian bere ikaslei esandako hitz hauekin, gaurko jardunaldiaren bigarren zatian sartzen gara. Israeldar batentzat, Jainkoaren nahia betez bizitzea, askatasunaren eta zuzentasunaren lurrean bizitzea da. Elkarrezketan sartu gintezke nahi badezue zer dakarren Joanen Evangelioan ezberdinik Jesusi dagokionez bidali nagunaren nahia egiteak, eta haren salbamen egintza burutu arte. Baina esanguratsua da Jesus Israelgo tradizio honetan errotzen dela nire janaria bidali nagunaren, Jesusen kasuan bidali nagunaren, beste Israeldarren kasuan Jainkoaren nahia egitea dela entzun dugunez. Jainkoarekin bat eginda, haren nahia eginez betetzea Israelgo seme-alaba guztien gogoa zen, lehenengo zatian entzun dugun bezala. Bizitzaren betetasuna esklabutzaren sareetan erori gabe bizitzea, Jainkoaren nahia beteaz bizitzea da, Abrahamen seme edo alaba batentzat, Jainkoarekin bat eginda bizitzea. Samuel liburuko otoitzak laburbiltzen duen bezala, hona dio 109. Salmoak. Harraputzek zuloak egin dizkidate bidean, zure legea aintzat hartu gabe. Ia garbitu ninduten urretik, baina nik ez ditut zure legeak bazter utzi. Aske bizi nahi duen Israeldarra Jainkoaren legea entzunez eta betez bizi da. Itunzarrean bezala itun berrian ordea, otoitzean eta lanean ari den Jainkoaren herriak, aske bizitzeko Jainkoaren hitza edo legea dituen herriak ezagutzen du ordea esklabutza ere. Jesusen garaian esklabutza horrek ez zuen itun berriarentzat, Jesus berarentzat erromatarren aurpegia. Egia da, erromatar jainkogabeek, jainkoak Israeli emandako lurra bereganatua zutela. Baina profetak bezala Jesus mintzen zuen esklabutza etzen hori. Jesus mintzen duen esklabutza bere herria Jainkoari bizkarra emanda ikustea da. Ez, eta hau garrantzitsua da iruditzen zait, ez erromatarren legeak betetzen zituztelako, ez ziren horregatik esklabu Israeldarrak Jesusen garaian, horregatik ere bai, baina horri Jesusek ez dio garrantzia ematen. Israeldarrak ez dira esklabu erromatarren legeak betetzen dituztelako, Jainkoaren legea betetzen ez dutelako baizik. Eta hori da Jesusi ardura zaion esklabutza. Askatasunerakoa den Jainkoaren hitz hori ez du bere herriak betetzen, bere herritarrek ez dute hitz hori betetzen. Eta are gehiago oraindik askatasunerako den lege hori urkoa zapaltzeko erabiltzen dute. Ez erromatarrek, bere, baina hori ez da gaia, Jesusentzat, bere herritarrek. Behartuak bizi dira gizon emakumeak Israelen
Jainkoaren legearen izenean. Eta Jainkoaren legearen izenean hitz egiten dietenek bizkarrarazten dizkiete zamak ezin eraman dituzten beste herritarrei. Mateo 23:4. Zama astunak lotu eta bestei leporatzen dizkiete, baina beraiek ez dute atzamar bat ere mugitu nahi. Jesusek argi hitz egiten die hauei. Aizuek lege maisu eta fariseu itxura zara. Barazkirik kaskarrenen amarrenak ordaintzen dituzue, eta legezko gauzarik garrantzizkoenak berriz, zuzenbidea eta leialtasuna, bazterrera uzten dituzue. Alargunak, gaixoak, emagalduak, zergalariak, urkoak eragindako minaren eta askotan urkoak eragindako heriotzaren aurpegien jabeak dira, esklabotzaren irudi biziak. Jesus errukitu zuten pertsonak. Beraiekin bizitzera eta beraien mina arintzera eraman zuen Jesus erruki horrek. Beraiek bezala azkenengo izatera. Eta hemen dago gakoa, gaurko solasaldiko gakoa, beraiek bezala esklabo izatera. Mateo 20:25-28 dakizuenez, herrietako buruzagiek menpean hartzen dituzte herriak eta handimandiek beren agintea ezartzen diete. Zuen artean ordea ez du horrela izan behar. Zuen artean handiena izan nahi duena izan bedi guzion morroi. Gizonaren semia bezala. Hura ez da etorri zerbitzatua izatera. Zerbitzari izatera baizik, bere bizia guztien alde ordain saritzat ematera. Askatasuna, zuzentasuna, Jesusentzat aske izateko sortu gaituen eta urkoaren ganako maitasuna deitzen gaituen Jainkoaren gan uste osoz bizitzean datzan. Horrela jasotzen dute zoriontasunek. Behartsuak, negarrez daudenak, bihotz gozokoak, Jainkoaren nahia betetzeko gose egarri direnak, errukitsuak, bihotz garbiak, bakegileak, erasotuak, zoriontsu direla aitortzen du Jesusek. Zoriontsu aitortzen ditu errege jainkoa dutelako. Hau da, morrontza guztietatik askatzen gaituen jainkoa bakarrik dutelako errege. Jainko horren zerbitzari direlako. Hebraieraz leheno aipatu dudan aditz horrekin, abat eta erroberarekin, adierazten da esklabo izatea, baina baita zerbitzari izatea ere. Aditz berarekin, hitz berarekin. Neurri baten euskaraz ere morroi hitzak zentzu bera du. Gakoa nun dago nagusiaren izenean. Bai morroi hitzarekin, bai hebraierazko epet hitzarekin, esklaboa ala zerbitzaria adirazi nahi den jakiteko, zerbitzariaren, esklaboaren, morroiaren gainetik nor dagoen jakitea beharrezkoa da. Eta horretarako, Biblian testu ingurura joan behar dugu, eta geure bizitzan, agora begiratu. Morroiaren gainetik jainkoa baldin badago, morroi hori
zerbitzari da. Morroi ebet horren gainetik jainkoa ez den beste norbait edo zerbait baldin badago, morroi hori ez da zerbitzari, morroi hori esklabo da. Itun berrian Jesusek horrela ulertzen du bere bizitza, jainkoaren zerbitzura. Baina era berean norbaiten edo zerbaiten menpe daudenen zerbitzura ere ulertzen du bere bizia, lehen aipatu dugun bezala. Handiena ez baizik, txikiena izan nahi du. Jainkoaren morroi bai, baina diruaren morroi ez. Jainkoaren zerbitzari bai, eta urkoaren zerbitzari ere bai. Gizonaren semea ez baita etorri zerbitzatua izatera, zerbitzari izatera baizik. Jesusen bizitza hau, zerbitzari izate hau, azkeneraino gauzatuko da, San Juanen Evangelioan irakurtzen dugun bezala. Munduan ziren beretarrak maite izanik, azkeneraino maite izan zituen. Eta oinak garbitu zizkien morroiaren ekintzan. Oinak garbitu zizkien jan, soin gainegoa jantzi, berriro mailan eseri eta esan zien, ulertzen duzue egin dizue dana, ikasbide eman dizuet, zuek ere nik zuekin bezala joka dezazuen. Eta hau esan ondoren, zorionekoak izateko bide bat ematen die ikasleei. Esklabutza guztietatik aterako dituena, esan genezake gaur. Itun berriko agindutako lurra bezala. Juan 13:15. Bene-benetan diotsuet, ez da morroia nagusia baino handiago. Ez eta bidaltzailea baino handiago ere. Ulertzen duzue hau, bada zorionekoak izango zarete betetzen baduzue. Jesus hitz hauekin ez da morroi eta nagusi munduan izan diren eta izango diren morroi eta nagusi buruzari. Jesus hitz hauekin bere eta bere ikasleen arteko harremanaz ari da. Ni baldin banaiz zuen nagusia, eta zuen nagusi izanik oinak garbitu badizkizuet, zuek nire morroiak etzarete niraino gehiago, beraz zuek ere oinak garbitu behar dizkiozue elkarri. Eta Jesusen irakatsi hau, sinoptikoetan ere jasotzen da, Jesusen eta bere ikasleen arteko harremanaren aldaketaren gakoan dagoen Markosen 8. kapituluan. Ikasleek Pedroren ahoz egin duten aitormenaren ondoren, Jesus Mesias bezala aitortu eta gero, ez lehenago, gero, Evangelioan eten bat dago hemendik ondoren hasten da, orduan, dio Markosek, orduan, irakasten hasi zitzaien, Jesus ikasleei, gizonaren semeak asko sufritu behar zuela. Zahar, apaiz guru eta legemaisuek gaitzetsi egingo zutela eta hil. Eta 3 egunen buruan piztu egingo zela. Argi eta garbi mintatu zitzaien honetaz. Pedro, Jesus aparte harturik, gogor egiten hasi zitzaio, baina Jesusek itzuli eta ikaslei begira gogor eraso zion Pedrori esanez, jar nire atzean, Satanás, ire asmoak ez ditut jainkoarenak, gizartearenak baizik. Gero, jendeari eta ikaslei eginik esan zien Jesusek, nire ondoren etorri nahi duenak ukko egin biezaio bere buruari, bere burutzea hartu eta jarraitu biezak. Izan ere, bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia niregatik eta berrionagatik galtzen duenak ordea gorde egingo du. Berrionagatik galdu.
lehenengo igandeko liturgian hotsegin zen hain zuzen Markosen evangelio beretik, hasieratik berrion horren mamia. Jainkoa hurbil dago. Hori da, Jesusen berrionaren mamia. Jainkoa hurbil dago. Eta jainkoaren hurbiltasuna ulertzeak bihotz berritzea eskatzen du. Jainkoaren antzeko izateko, jainkoa ezagutzeko, hurbil dugun jainkoa guri ez ezagun ez gertatzeko bizia gordetzera ez, baizik bizia ematera eramango gaituen bihotz berria behar da. Edo San Juanek esango luken bezala, morroi izatera eramango gaituen bihotza. Ikasleen oinak garbitzen dituen maisua bezala. Morroi izate hau, esklabu izate hau, zahar apaizburu eta lege maisuen esku sufritze hau, eta azkenean haien esku hiltze hau, itunztarraren argitan, Israeldarrek bere herritarrei jazarretako esklabutzaren adibidetako bat da, historian zehar bezala Jesusengan ere. Eta horrela uler daiteke, bere herriko zuzengabeen esku utzi duen jainko zuzenari Jesusek luzatzen dion deiadar ozena. Ene jainko, zergatik utzi nauzu. Bukatzeko, hirugarren zatia. Israelen deiadarra entzun zuen jainkoaren semea deiadarka ikusten dugu burutzea. Esan genezake, jainkoari deiadar edo jainkoaren deiadar. Jainkoari deiadar itun zarrean, jainkoaren deiadar itun berrian. Hasieran esan dugu, Israeldarren eta Jesusen esklabutzaren esperientziak amankomunian dutela urkoaren gandik jasandako mina eta heriotza. Aipatu dugu ere, Israelen bertan Israeldarrek urkoari ezarri ziotela min eta heriotza hori. Eta urkoak ezarritako esklabutza eta heriotza hori jasan behar izan zituen artean, Jesus bera zegoela ikusi dugu bigarren zatian. Jesusen heriotza hau honela ulertzen du, dengo hastan ere liturgian irakurri genuen, eta egunotan irakurtzen ari garen Ebertarren epistolak. Ebertarrei 5, 7, 9. Kristo mundu honetan bizizetelarik deiadar handiz eta negar markoz egin zion otoitz eta erregu heriotzatik libra zezakeen jainkoari. Eta esaneko izan zitzaiolako jainkoak aditu egin zion. Eta semea izanik ere, oinaztearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bete-beteko izatera iritsi zelarik, betiko salbamearen iturri bilakatu zen berari obeditzen dioten guzientzat. Irakurketa horien arabera, Kristauen irakurketaren arabera, Jesusen esklabutzak eta heriotzak zuzengabekeriaren ondorio den esklabutza edo heriotza oro jasaten duenaren bizitzari zentzua eta indarra ematen diote. Ez esklabutzari, ez zuzengabekeriari, esklabutza eta zuzengabekeria hori jasaten duten pertsonen bizitzari baizik eta hiltzen ari diren naiz hil diren pertsonen bizitzari eta heriotzari. Eta zentzu horren berri eman dezakeen bakarra
jainkoaren hurbiltasunaren berri eman dezaken bakarra, askatasunez esklaboaren lekuan jartzen dena da. Askatasunez bere buruari uko eginez, Jesusek ebangelioan eskatzen duen bezala, edo askatasunez bere buruaz ustuz, Jesusi buruz, San Pablok Filipoko kristaua idatzetako eskutiltzak dioen bezala. Auschwitz izena esaten hasi dudan hitzaldi hau, Auschwitzen hil zituzten Edith Stein eta Maximilian Kolberen izena esanez amaitu nahiko nuke. Edith Stein 1952ko abuztuak 9an hil zuten. Eta urte bat lehenago, 1951ko abuztuak 14an Maximilian Kolbe. Bien bizitza izan zen, nagusi bakar bezala, jainkoaren semea aitortu zutenen bizitza. Eta jainkoaren semea bezala, jainkoaren semearen antzeko bizi eta hil izan ziren azkenengoekin, azkenengoak izan da. Esklabuekin, esklabu. Dudarik gabe, historian izan diren esklabuen irudien artean, kronologikoki hurbilena eta kronologikoki duen hurbiltasun horrengatik guretzat lotsagarriena, kezkagarriena, metzek esango luken bezala, eragina handiena duena, gure pentsamendurako, gure bizitzarako, gure teologiarako, gure federako, nazionalsozialismoaren menpeko sistema hiltzailea da, dudarik gabe, besteak beste, gaur gogoratzen duguna. Baina, esklabu izate horretan, bi pertsona hauen artean, fijatzen bali magara Maximilian Kolberen bizitzan eta azken unean, oraindik ere berak nagusi bezala aitortzen zuen nagusiarekin izan zuen batasun hunkigarria gogoratu behar dugu. Morroia ez da nagusia baino gehiago. Eta Maximilian Kolbek nagusi bezala Jesus duen. Eta bere morroia bezala, bere nagusia bezala hiltzen dakizuenez, beste gizon baten ordez hiltzelako, badakizue bere historia. Kristautasuna, Kristo bezala, ez da mito estilizatu bat. Izen baten jabe diren pertsona konkretu batzuen bizitzak hots egiten eta adierazten du Pontzio Pilatoren menpean hiltzenak aske egin gaituela. Eskerrik asko. Bueno, Joseba, eskerrik asko, benetan, eta oraintxe, solasaldirako denbora izango dugu, Agustin dago ratzean mikrofonarekin, eta horixe, altxatzatu eskua eta galdetu edo nahi dezutena komentatu, hitz egin, Kotzen jauna ere guretik daukagu, Arratsaldeon. Horixe. Hasieran kostatzen da, baina gero, txak. Bada etzan jendeak espero zuena ere, ez? Esklabutza. Normalean, Bibliako esklabutza hitz egiten denean, ulertu daiteke, azpimarratzen dena ez da, zuzengabaken ondorioa, eta behar ez da.
baina hori aldetak zen esklabutza askatasunaren leku bezala. Bueno, eskerrik asko Joseba. Oso gauza, nik uste interesante izan dezula, hain zuzen, esklabutza ze sentidutan hartu behar da, positibo edo negatibo da, hain zuzen ze sujetuaren esklabua da, ikusi behar dela. Eta hori horrela izanik, niri atentzio ditzen dit Iturberriko testu bat, hain zuzen Ama Virginarena. Zatik, erderaz, itzulpena egiten da, aquí está la esclava del Señor, esaten duen, ez da. Euskaraz ez dugu horrela, bueno, euskaraz erabiltzen dugu hitza, jauaren mirabea. Eta, bueno, ordu nire galdera da, Iturberrian erabiltzea aldan esklabutza, bueno, esklabuaren hitza, sentido negatiboan edo positiboan biletan erabiltzen da, hitz ezberdinak erabiltzen diren batentzako edo bestentzako eta bar, ezta. Gero badakit katolikoen tradizioan erabili indala esklabitud mariana eta horrelako hitzak erabili indirela sentido txaporrotzateko, hain zuzen, sentido positiboan, ezta. Baina, Iturberrian erabiltzea da zea testu hori zentzu positiboan, Bai, hemen erabiltzen begira, Lukas 1:18, Mariak erabiltzen hori da dule, dulosen femeninoa dule, dela zerbitzaria. Eta oso horreko errezpanago, baita ere adibidez, Erromako buruzagiak bere zerbitzaria sendadezan esaten dionean, edo baita ere esaten dionean, nik ere esaten diet nire agindupean daudenei egizu ego eta egiten dute, baita ere orain ezin da baieztatu, baina hitz berdina da. Nik uste du klabea hor dagoela, noren zerbitzari. Hemen pasatu dena gauza bada, baita ere titulu horiekin eta bar, ez da hori ere gure batean historiadoreek, bibliazaleok ez gara hortako jaioak, baina historiadoreek edarra izango litzateke esplikatzea zer eragin izan duen Elizaren barruan zerbitzari eta horrek dakarren esaneko izatearen esperientzian, esperientzia hori irudikatzen zuten hitzak edo irudiak gaur egungo kultura, mende batean nahi naiz, baliagarriak ez izateak. Ezta? Hau da, aquí la esclava del Señor, hona hemen jaunaren mirabea. Edo, kongregazioak ere badaude horrelako izenekin. Eta orduan, dudarik gabe, kongregazio horiek, noski, erabili ziren, sortu ziren garaian, erabiltzen hizkuntzarekin adierazten zuten evangelioako zerbitzari izatea hau, nagusi bakarra, horrek eraman du, nik usten dut, nola irudi horiek jende askorentzat ez ditan onargarriak, buelta eman diogu horri, eta ez dugu esaten ni ez naiz jainkoaren esklabu edo jainkoaren zerbitzari, baizik ez naiz inoren zerbitzari. Eta identifikatu da, neurri batean ikusten dut, eta hori da orain gure kulturan eukibarreko elkarrizketa, identifikatu da, inoren zerbitzari ez izatea, aske izatearekin. Aske izateko, ez dezu inoren zerbitzari izan behar. Nik uste hemen kontatu dezakedala, aspaldi batean, badakizueniaz, esan du Mikelek azkoiterra naizela, eta
azkoitiarrok bagera San Pedrotarrak eta San Juanekoa bezala edo azpeitiarrekin. Osea, daukagu gure. Eta orduan, azpeitiar batek esan zion azkoitiar bati, zuek ardigendie zeate. Ardigendie, ez? Bari, xanoak, sumisoak, esklaboak, ez da? Ardigendea. Eta, bueno, nik esan nion, kontua eztek ardigende izatea. Kontuadek hartzaia norden. Eta orduan hor dago koska. Da orduan, karo noski, ni ez naiz inoren ardia. Ez du esaten hori erabilearen orain kulturarekin elkarrezketan foro hori da, baina irudi egokiena izango denik jendeak ulertu arazteko zer dan zerbitzari izatea esatea gu ardiak gara. Baina horrek ez gaitu eraman behar esatera gu ez gara ardiak zepa gara. Baina hartzai bakarrarenak. Ez dugu beste hartzairik eta gaurko eguna oso horregatik da hain unkigarria eta ere, metzek esaten du, benetan erreziru memoria pasioniz liburuak, berak esaten du, ezin dela ja teologia horren egin, zetik judutarren, bera alemana da, bere perspektibatik ez, da, baina Auschwitzekin eta Auschwitzek esan nahi duenarekin, judutarren historia ez baizik, kristauen historia ere aldatu egin dela, onartzen du Elie Wieselek esan zuen esaldi bat. Eta oso garrantzitsua da, esatea, orain ari garen hau, jainkoa bakarri nagusi, aitortzea, ez dara hitz, nire bizitzan hitz bat da. Eta ez dakit izango nuken indarrik, hitz hori gauzatu behar baniko banuke eguneko gauzetan, noski ere, hor daude gure gauderiak, baina baita ere, azkenera nio. Edith Steinek edo Maximilian Kolbek egin zuen bezala. Eta beste aso bezala, hau da, eta oso unkigarria baita ere, eta horrek ere pentsarazi behar digu, azkeneraino eman zuten horiek bizia. Eta beste asok ere. Baina interesgarria da, eta metzek esaten du horrek erabili duela beti bere buruan bueltaka, bizirik atera zirenen hitza. Eta bizirik atera zirenen artean, batzuek jainkoa aitortzen dute hartzai bakar, kristau edo judutarrak izanik eta salbatu ondoren lehen bezala sinisten dutelako, beste batzuk fedea galdu zuten. Hain izan zen esperientzia gogorra, beste emakumearekin pasatu zitzean bezala. Lehenengo parrokian abisatu zidaten, bere alaba, bera baino lehenago hiltzen emakume bat, maita garriak, 101 urtekin hiltzan dela, eta neskate zeintzen zuen, eta oso makarri zegoen. Eta sartu nintzen, eta neska hau, Ego Amerikakoa zen, eta esan zidan, ay padrecito, a ver si anima un poco a la señora porque está desesperada. Eta ia 101 urteko emakumearek, hobean etzana zegoena, burua pisagoratu, eskuak jota esan zuen. No estoy desesperada, estoy triste, que no es lo mismo. Baina, emakume horren egoeran tristuratzen bezala, Auschwitzetik atera ziren bizitzen jarraitzen duten oraindik ere horiengan, askorengan tristura, baina beste batzuetan desesperantza edo esperantza ez da errotu zen betirako. Eta zentzu hortan, gusten dut esan dela ere, Maximilian Kolbeken esperientziak erakusten digu ere beste gauza bat. Maximilian Kolbek familiarteko aita salbatu zuen, haren bizitza salbatu zuen, bere orde zitzan. Baina aita hura ez dakit oraindik bizia den, baina hile egingo da, teno bezala. Eta orduan Maximilian Kolbek eman zuen, edo bizi izan zuen heriotza horrek
hots egiten duen heriotza Jesusena horrek ateratzen gaitu egiaz heriotza orotik, betirako hiltzetik. Eta Maximilian Kolbek ez zuen urrats hori eman bera bizi dadin, bakarrik noski, eta hori ere, horregatik bakarrik izan batzen ere miresgarria izango zen. Baizik egin zuen bera bizi dadin, ni hilko naiz, eta ni bizi dadin ere ni hilko naiz, betirako bizi nahi dudalako, eta ni betirako bizi nadin hiltzena horrela hiltzelako. Maximilian Kolbe ardia zen, baina bere hartzaia Jesus zen, etzan ardi jendie. Ardi eta hartzai gai honekin uztartuz, politikitzak esaten du fedearen antonimoa ez dela ateismoa. Fedearen kontrakoa ez dela ateismoa baizik eta idolatria. Eta azkenean, hori ez da, gauza da gure hartzaia zein den jakitea edo horren inguruan, idolatriaren inguruan gaur egun zegit. Nik polterikin, noski, ados nago, kontua da, hori noiz esaten da, nola esaten da, nori esaten zaion, ze hor bi maila daude ez da, ideien maila. Eta nik idea mailan esaten dut, fededun ez dana idolatra da. Baina nik hori fededun ez den bati esaten badiot, horrela, zu idolatra zara, eta ni fededuna, ez dakit oso morroi jarrera den edo besteak zerbitzatzeko jarrera den. Nik usten dut gure arteko elkarrizketetan horrek fallatzen digula, ez da? Interlokutorea nor den ezagutzea eta interlokutore horri hitz egoki bat nola esan jakitea. Niretzat, kristau eta apaiz ezala lanik zailena da. Maite dezu norbaitek ez du jainkoaren gan sinisten. Jainkoa zure bizia da. Gai horri buruz, nola komunikatzen zara maite duzu pertsona horrekin? Are gehiago, nola komunikatzen zara idolatriaren gaitza zeuk fededun bezala baldin badezu. Zatik berez, politirigen esaldi horri buelte emanez, jainkoaren gan sinisten ez duena, idolatra jainkoaren gan sinisten duenaren da. Baina berarentza, ez du jainkoaren gan sinisten, ez du inor idolatratzen. Baina jainkoaren gan sinisten dugunok, jainkoa ez den best norbaiten edo zerbaiten morroi garenean, gu bai garela idolatra. Eta idolatria, jainkokeria, jainkoa estaltzen digun bizibide bada. Eta beste norbaitzun edo beste norbait zerbaiten ardi jende egiten gaituen idolatria. Beraz, matiz hori ingonek polteriki, konbiztutak polterik matizatzeko edezin gaur baina. Zentzu hortan, elekzioa, nola esaten da, la lección del pueblo israel, hautaketa egin behar gaitu humil, eta ez privilegiatu. Hori da. Zentzu hortan, hautaketaren gaia, behar bada humiltasun faltagatik izango da, kristauen teologia zaila gaitzen, orain. Baina destaratuta dago.
baztertuta dago guztiz. Oso teologo gutxik idazten du gaur Israel herria hautatua dela esanez. Izan dela. Dibein gaitu nion beneditar teologo bati, beste teologo batek, espainiar batek, pasan zuen hori ezin dela erabili, hori Israelen iritzia balitz bezala. Israelek bere historia horre irakurtzen du. Guk gurea, ez dakit nola irakurtzen dugun bezala, baina berez ez da egon elekziorik edo hautaketarik. Eta ni beneditarra gaitu nion eta berak alemana, eta beneditarra, baina jesuita baten zuen anunziat ez. Hobe da parentesian jartzea, kontzeptu hori, oraingoz ez erabiltzea. Zuen esan ez erabili baizik, oraingoz ez erabili. Niretzat, eta honi buruz ez dut izan astirik gehiegi pentsatzeko eta baina nire gogoetakoa da, niretzat Israelen aukerarekin lotua dago Jesusen piztuera. Eta bat desegiten da, bestea nire ustez desegiten da. Baina, bueno, hori horrela bota dut, hipotesi bezala, botzen jauna ez hipotesi bezala. Nik uste noria lotua daudela. Bestea beste, metzek zeten nuen bezala, berea da, azkena bukatu dudan esaldi hori berak esplikatzen du Auschwitzi buruz hitz egiterakoan eta bar, kristauok ezin dugu gure bizia historiatik edo gure fedea historiatik kanpora bizi, guk jaun bezala aitortzen duguna Pontzio Pilatoren menpean guruzentzatu izan zelako. Gaur irakurri dut egunkari bateko artikulu batean, historiako fakultatean, aurten edo lehengo urtean, irakasle batek esana, idatzi duen artikulu irakurri idatzi duen periodista hori, bere ikasleetatik, ez dakit izan zuen, 95 berdin zait, 15 berdin azizene, Madrideko Unibertsitatean historia fakultatean, inork, ez batek edo, inork etzekien Golgota mendia zer da. Inork. Eta gara. Baina, nola ulertuko du kristau baten hitza Golgota mendia zer den ez dakien interlokutor batek. Ezin du ulertu. Elkarrezeta garako. Maitasuna da ulergarriena, maitatu behar dugu elkat, bada oso ondo baina orain. Elkarrizketa bat egin ahal izateko, historiari hain lotua dagoen gure fedearen historia ezagutzen ez dutenek, historia ez ezagutze horrek gure fedea superstizioarekin lotzen eramango ditu, berea da, hasi aurretik, begira dator, brujo bat, nik usteko nahi dator, brujo bat, eski berea da. Ez daukate informaziorik edo, da orduan, zentzu hortan, esan zazu orain nik hori esan dudana, hemen esan dut, zaten nik nahiko askara ez hitz egiten, ez nahiz oso politikamente korrektoa, baina Israel aukeratua, aukeratu izate batan, Palestina izan baina Israel ez den. Orduan, gauza nahazten ditugu eta hitzek bere karga dute eta bere esanaia, historia egia baitere, egin den bezala eginda. Alera nik gustora esaten dut eta pozik, behar nire alorra delako, gizadiaren historian liburu edo liburu bilduma gutxi egongo dira, nik uste dut ez dagoela, gutxi egongo dira esaten dut diplomatikoki, baina uste maia zuet diplomatikoak izaten, ez dago gizadiaren historian Bibliako liburuetatik kanpo herri baten, fede baten, bizitza baten, narrazioa, deskribapena, esplikazioa egiterakoan hain gordina denik. Nabarmen agertzen da. Galdetu gaur egun indarrean dauden taldeetatik nork publikatuko luken bere buruzagiaren biografia bezala, liburutegitan saltzeko, bere buruzagiari jatun eta mozkor bat zela esaten ziotena.
da hori itun berrian dago. Eta orduan, nahiko jasangaitza gertatzen zait razionalki, itun berriaren aurrean, ilustratu puntuarekin begiratzen ditzutenak esanez. Bueno, itun berria, ipuia, ezaguna. Ipuia ez, ipuia beste gauza dantzu dira. Irakurrizazu itun berria, ikasizazu grekera horretarako, irakurrizazu, ikusezazu, eta ikasizazu, eta ikusten, eta konturatzen gara benetan, gero sinistuala ez, hori ja, ez dagokigu, baina oinarri bezala daukaguna sendoa da. Eta merezi du bide hori egitea, eta bide hori egitera ausartzea, beti galderekin, beti. Eta azkenean, evangelioko deiada horrekin. Ni pixka ibartu naiz, bakarrik ez zaten ulertu eta honik historia estudio dut. Gero artean historia eta Golgota zertik ez deren ezautzen, kultura generala faltiatik o beste zauzatik? Olimpo zer da, o Kilimanjaro, o Narayama jakingo berez? Edo behar bada ez dakit horrez da sartzen, baina baliteke baietz, ziur, ez nuke esango, baina kultura, bi motibo daudela. Bat, kultura falta, baina horrekin batera, hori oraindik eta sakon hori areagotzeko, kristautasuna kulturatik kanpoara uztea. Osa, kristautasuna, kristoren munduan dagoen presentzia historikoa, ez, Jesus Kristoren bizitza eta haren ondorioak kulturatik kanpo gelditu diren zerbait bailitzan bezala. Eta Rondo Sebaste Kardenalak esaten duen bezala, karo, zentzu hortan barkatua, orain dire diplomazia guztiak entzita, erlijio eta kultura foroaren titularekin sartzea, ez da erlijio eta kultura, erlijioa kultura da. Orduan, kulturaren barruan dagoen erlijioa, edo ez horrak ulertzen da, baina esan nahi dut, ezke horrein konturatu nahi, Frandoso ekin zitaz dutzetan, edo toma, tituluaren zea da, ez, baina ez da kultura falta, badago, berban ez duk ez dakit ere Kilimanjaro edo Olimpoan ondago. Bueno, Olimpo orain bai jakingo dute, Greziako autoeskundak izan direlako. Baina, ez dakiten ondauden, baina ere gehiago. Esan nahi dute, eta ez dakit ere berdin da. Zatik azken finean, Golgota mendian gertatutakoak ez du garrantzirik ezakaren nire bizitzan, baizik Europaren eta munduaren bizitzan. Eta hor zeltasuna dago. Bibliarekin dagoen bezala, irakurtzen ez duen jendeak ez du hiri irakurriko. Da Biblia irakurri gabe, nona bizi dugu Kristoa gure fedea eta Kristo ez direnak beren kultura. Baina eskez da irakurtzen. Eta orduan, behar bada adibidea hori da. Golgotarekin pasatzen da, Bibliarekin pasatzen da. Lehenengo ez dago kulturarik eta izateko eta ere interesa ez da lehenengo Golgotara joango, ez beste dozer gehietara. Ez da irakurtzen eta edo zerbait irakurtzeko eta ere lehenago irakurriko dut Sombras de Grey da horrein faman dagoen liburua, 50 Sombras de Grey, Biblia baino, ez da, sei que leer algo, voy a leer algo interesante, esango batek ez da, eta orduan, mundu hortan gaude. Eta nire ustez, distraitzea ondo dago, nire guztetan futbol partidu bat ikustea, edo, ondo dago, edo,
pelikula bat, edo novela bat irakurtzea, baina bizitzako gauza garrantzitsuenak beste tokietan pasatzen dira. Horrez. Bai, zentrotan, Joseba, inkultura gauza bada, ez da ona, noski, baina igual kezkagarriena da amnesia egitea, ezta, egotea. Eta amnesia baldin badago, anamnesia ezin dugu bizi. Ez, hor? Hori da, bai, itzoli joko hori, betzeko hori esaten du, amnesia bat dago. Amnesia bat dago, baina ezka amnesia hori, nitu da esan nuke, ez dakit, ez dut orain, ura nire errotan esaten dara, euskaraz, eraman nahi, baina, ezka amnesia hori guk egunero bizi dugu. Irguratzen naiz, Parisen Charlie Hebdoren aurka egindako atentatuak eragintzen inpresioa. Hain izan zen inpresioa handia, bi gogoeta horri buruz, hain izan zen inpresioa handia, hain nengoen ja hautsia edo txunditua, gero supermerkatuan beste 4 pertsona hiltzituztenean, ez nuela ja lekurik txunditzeko, ja ez daukazu lekurik. Eta aurreko bezen gauza gogorrak gertatu da, edo eragin dute, baina ja, lehenengo gogoeta hori da, lehenengoarekin hainitu zera harrapatua, ja ez daukazu ez da lekurik ere, orduan behar da, asko duten bezala bat, dena sartzen duzu, errealitate berean, da bakoitzak alduen moduan gestionatu du hori, baina supermerkatu hartako mutiaren osaba bat egitzen dute telebistan, eta orduan ja bai, empatizatzen duzu pertsona zehatza aurrean ikusten duzunean, eta ja, orduan ja, minak edo impresioak beste aurpegi bat hartzen du duari gabe. Baina gogoeta horren ondoren beste bat dago, eta da, eguneroko bizitzan, ja, ez du eraginik niregan errealitate horrek. Eta nik uste dut ez dakizak eragina den, ni horrez nahiz da jaioa, edo komunikabideek, edo daramagun bizitza ritmoak, edo... Baina kristau esperientziatik nik usten dut. Gertakizunak bere sakonean gehien edo hobekien bizi dituzten kristauen artean, amnesiarik ez duten kristauen artean, eguneko ez bakarrik misterioaren, Jesusen historia, ez baizik, horreno, gizakiaren bizitzaren inguruan amnesiarik ez duten pertsona anamnetikoenen artean ikusten dut pertsona kontemplatiba dela, monjak eta monjerak. Bizi dute errealitatearekin, errealitatearen dentsitatea bizi dute. Eta bakea galdu gabe, zeteko hori da beste kontua. Baina errealitatearen dentsitatea bizi dute, memoria dute. Amnesia gizarte honen ezaugarri bada. Eta neurri batean, orain, konspiraziorik bilatu gabe, gehi askotan bultzatzen den ezaugarria. Amnesia bultzatzen den ezaugarri bada. Amnesia edo memoria askotan estaltzen den zerbait da. Motibo ezberdinengatik, eta Joseba, berriz ere, esker bila, txalo bat. Eta jakin dezazuen, biharko eguna, jardunaldiaren azkeneko izango dela. Bihar Xabier Andonegi etorriko zaigu, esklabutzaren irakurketa pastorala egitera. Biharko txaliarekin
aurtengo jardunaldia bukatutzat emango dugu. Era arte eta esker mila.